Gaur gure sukaldean, bakailaoa pil-pilean. Lehenbiziko bakailaoa merlatu edo su epelean sukaldatuko dugu 7-8 minutuz alde bakoitzeko. Su epelean gelatina guztia askatuko da. Eta bakailaoa kongelatua baldin bada, apurtxo bat askatuko du, ez kezkatu. Bakailaoa plater batean oztu, eta platerrean bota duen gelatina guzti hori gure saskian sartuko dugu. Bakailaoa kontu handiz estutuz eta puskatu gabe. Arginanoren saskiaren trikimailuarekin eta sua oso baxu mantenduz, momentu batean gure pil-pila prest izango dugu. Ikusi nola heltzen duen. Saskiak gure nahasketan airea sartzeko aukera ematen du, eta airea sartzerakoan olioa eta gelatina elkartu egiten dira. Bakailaoa merlatu dugun ontzia hozten dijoan heinean, gelatina gehiago askatuko du, eta gelatina guzti hori probestu egingo dugu. Era berean, erabilitako olioa beste egun batean arraia sukaldatzeko gordetuko dugu. Eta azkenik, kaiena eta gatza botako diogu. Oso pikantea gustoko baduzu, botaiozu kaiena hasieran. Bakailaoa alde bakoitzeko 2 minutuz berotu eta listo!